Enpleguaren atalarekin hasita, maiatzean 771 pertsona genituen desenplegu estrukturalean. Pertsona hauetatik ia guztiak zorionez erreubikatuta eta lanean. Hala ere, azkenengo urteetan konsolidazio erritmoak behera egin du, jaitsi egin da, iaz 37 pertsona erreubikatu genituen, eta egoera honi buelta emateko Lagun Arotik bultzatuta eta organo korporatiboen babesarekin programa berezi bat jarri da martxan hurrengo 2 urteetarako, eta uste dugu guztion esfortzuarekin programa honek bere fruituak emango dituela. Kulturaren kudeaketaren atalarian berriz, aipatu 20 kooperatibari eman zaiola babesa beraien kultura garatzeko prozesuetan. Helburua da gero eta kultura konpetitibo eta kooperatiboak garatzea, eta horretarako lehenengo diagnostiko bat egiten dugu eta ondoren ekintza planak martxan jartzen dira. Talentuaren esparruan, bi puntu aipatu bereziki. Lehenengoa, 15 kooperatiba ari dira dagoeneko pertsonen plangintza estrategikoa egiten. Plangintza honen helburua da aurreikustea hurrengo urtetan ze profil beharko genituen, beharko ditugun eta gainera zenbateko kopuruarekin. Eta aipatu baita Mondragon Dual programa. Programa hau beka programa bat da eta parte hartu dute M U-k, berak bultzatuta, eta gero 18 kooperatibak. Nahi duguna da 100 ikasle erakartzea kooperatibetara lana eta ikastea uztartu dezaten gurekin. Heziketa kooperatiboen esparruan, iazko urtean 1500 pertsona inguruk jaso zuten prestakuntza, eta atal hontan aipatu bereziki gobernantzaren gida oinarrizkoa burutu dugula. Gida hau eta berau garatzeko beharrezko laguntza eskura dago kooperatiba guztientzat. Eraldaketa sozialaren atalean, kooperatibek erabili dezaten gure eredu kooperatiboa gizarteari ematen dion ekarpena formatu ezberdinetan jartzen ari gara, eta bestalde jarraitu dugu eskualdeko proiektuei babesa ematen eta baita ditugun esperientzia partekatzen. Hau guztia egin ahal izateko, urtean zehar ehundaka pertsonak parte hartu duten hainbat tailer, praktika komunitate eta foro antolatu ditugu. Desde nuestro departamento nos hemos centrado en tres aspectos diferentes. En el apartado de relaciones institucionales necesitamos estar en el mapa político institucional estatal y por ello tenemos una presencia más activa sobre todo en la Cámara de Comercio. Y además de nuestra participación histórica en la Comisión de Internacionalización, participamos del Pleno, de la Comisión de Economía Circular y lo haremos también de la Comisión Universidad Empresa y de Investigación y Desarrollo. Todo esto nos permite tener un contacto fluido con todos los ministerios que nos hará falta para ayudar a nuestras cooperativas si lo necesitan. En el área de comunicación tratamos de mejorar la imagen de Mondragón con nuestra presencia en los medios y para ello hemos gestionado varias entrevistas del presidente del Consejo General en distintos medios de comunicación. Y por otro lado ayudamos a nuestras cooperativas a difundir sus noticias tanto en prensa escrita como radio, televisión y redes sociales. Y por último, hemos abierto una nueva vía de comunicación con la sociedad, con los medios y con nuestro propio colectivo, en un proyecto muy querido que es Humanity at Music. Es una vía a través de la cultura donde tocamos muchos palos, literatura, poesía, danza, música y donde queremos que todos participen. Y aunque el punto álgido está por llegar el 14 de septiembre en el Buesa Arena, la experiencia que hemos tenido hasta ahora con el Herriz Herri en conciertos en Arrasate, en Aretxabaleta, en Oñati, en Tafalla y en Iruña ha sido muy positiva y enriquecedora. En el área financiera nos hemos centrado fundamentalmente en cuatro aspectos, siempre buscando el equilibrio y la sostenibilidad de las estructuras financieras de las cooperativas. En primer lugar, tras la reciente adecuación de las normas congresuales sobre la distribución de resultados, como eje fundamental del refuerzo patrimonial de las cooperativas, nos hemos volcado en la búsqueda de financiación a largo plazo, aprovechando la situación favorable del mercado, y en la incorporación de distintas fuentes de financiación, habiendo optimizado, en mi opinión, bastante bien las posibilidades que nos ofrece la financiación institucional. En segundo lugar, destacaría el avance en la gestión del riesgo financiero y patrimonial con el enfoque de prevención sistemática y seguimiento. Son ya muchas las cooperativas y filiales, la mayoría para según qué riesgos, las que participan en este plan de sistematizar la gestión de riesgos para minimizar su potencial impacto. En tercer lugar, destacaría que desde los fondos de intercooperación financiera, tanto los internos como los que compartimos con entidades financieras y organismos institucionales, hemos apoyado a las cooperativas en tres tipologías de proyectos. Por un lado, proyectos de inversión en distintos sectores, entre los que destaca la automoción, componentes, renovables, ciberseguridad, entre otros. Proyectos de apoyo en la financiación de cooperativas que están atravesando por dificultades coyunturales y, en tercer lugar, proyectos de promoción y financiación de análisis de viabilidad de nuevas actividades. Y finalmente, destacaría que estamos adentrándonos en el mundo de la digitalización de la función financiera, analizando lo que pueden aportar a los procesos y a la función financiera, en definitiva, las nuevas tecnologías que están surgiendo. Berrikuntza eta sustapenari buruz esan hiru bektore teknologiko bultzatu nahi ditugula. Hau da digitalizazioa, bestaldetik materialak eta prozesuak, eta azkenik sostenibilitatea eta energia. Horretarako dauzkagu erramintak eta horietako bat Plan de Ciencia y Tecnología da, 1,3 milioiko presupuestoarekin aprobatu duguna, tipologi diferentetako proiektuak bultzatzeko. Behikulo elektrikoen inguruan, zelula robotikoak, gemelo digitalak, virtualki aprobak egiteko, sensorika munduan ere, eta abar, ez? Plan de Ciencia y Tecnologian baita egingo ditugu diagnostikoak nola gauden industria 4.0 hori buruz jakiteko, eta baita ere nahi dugu landu 11 reto materialakin ze ikusi daukebenak. Ez ahaztu Bruselaseko bulegoa daukagula baita, soporte emateko kooperatibei, direktibari buruz, lizitazioak, finantziazio programak eta abar, eta baita ere, proiektu europeoak kontuan eduki, 100 proiektu baino gehiago azaltzen ditugula. Azkenean lortuko dugu, 40 kooperatiba baino gehiagorekin, proiektu hauek elkarrekin lana eginda, bultzatzea. Sustapena, promozioari buruz, egingo duguna da hurbildu 20 oportunitate baino gehiago kooperatibari, bai inkubatzeko, bere plan de viabilidade sakonin ikusteko, edo Mondragoneko sustapen fondoan laguntzaz partaidetza lantzeko. Ekainerako ja 5 proiektu onartu ditugu, 3 inkubazioan, 2 negoziazio fasean enpresarekin, eta horretan ibiliko gara hurrengo hiletan. Mondragon Internazionalean buru belarri ari gara diplomazia korporatiboa eta interkooperazioekin. Ekainean, Industria eta Komertzioko ministrak Mondragon Kunshan parkea bisitatu du. India eta Rusiako delegazioekin aktibitate berdintsuekin jarraitzen dugu. Nahiz eta epe ertainera egiten diren akzioak diren, lehen emaitzak ikusten ari gara. Erreputazioa sendotu eta talde lana nabaritzen da. Estatu Batuetako eta Brasileko delegazioen eraldaketa bukatzear dago. Merkatu berrietako hausnarketak hasi ditugu kooperatibekin. Middle East, Nortafrika eta Sudamerika lehenengo hilabeteetan. Urteko bigarren partean, Japon, Korea eta Sudeste Asiatikoa jorratuko ditugu.